y lo que se quiere es un poco fusionar lo que serían las terrazas y el ambiente de las terrazas con la nueva sidra y la sidra de denominación de origen en las terrazas de Gipuzkoa. Sagardo berria eta sagardoa terrazetara ateratzeko garaia badator. Zinigela, nik uste ostalaritzaren kanal hau, nik uste hasiera-hasieratik inportantzi handien handio. Esan dezela eskarrik asko eta oso pozik gai geha lanian, behakin, hazikin, da besteik, ez? Nola oain restauranteetan, bueno, jatetxe guztitan, da terrazak eta tabernak, ingo dez, zagardua jarri, pintxok eta dana degustatzeko, zen oso ateratzen dana. Da, jendia zagardua egan zezala. Ez de bukatuko eta, geota gehiago ingoa. Artengo, zagarra, hemengua, Euskal Herrikoa gutxio izen da, da atorren gehiago izango da, zeuru, da ez ez bukatuko. Da, oseak eguztua egan, eskatu, da, ondo pasa. Eskerrik asko.